Egunon jainkoak. Egu berria begi biztan dugu dagoeneko. Bere osoan ez da izango urtero bezala. Jakina, baina gure etxetan eta kristau elkartetan jokabide osasungarriak zainduko ditugu aurten ere. Gabonetako bezperatan Caritasek kanpaina berezia egin izan du. Betiko sentiberatasuna datorkigu berriro. Eta erraz ikusten dugu behartzuen egoera larriagotu egin dela nabarmen. Premiapean aurkitzen direnak gehitu egin dira eta solidaritatezko baliabideak ez dira gehitu arazuek eskatzen duten neurriraino. Erakundetan diren errekurtsoak neurtuta zabalduko dituzte. Zorrak zorren gainean azkenean jasan ezinezko arlosa astuna da. Eta horretan ez gara sartuko, baina errekurtsoak mugatuak direla orain ezin burutu kendu. Eta arazoa ez da bakarrik herri erakundena. Parrokiek ere errotik gutxitu dute diru sarrera. Itxialdiak, aforo murrizketak eta abarrengatik ez dira poltsak ohi bezala betetzen. Oinarrizko gastua berriz antzerakoak dira. Horretan ere ez dut odola egiteko asmorik. Herritarren gaitasun ekonomikoa ez da gehitu. Kristau fededunen egoera kasurik onenean lehen bezalakoa litzateke. Baina beldurraren eragina nolatan ukatu? Beraz eta laburtuz, beharrizena askoz ere zabalagoa da eta diru laguntzak bera etorriko dira. Zer egin orduan egoera kezkagarri honetan? Ezin dugu erreskariara jo. COVID-19 dela eta pobreziaren erasoak korapilatu egiten dira, baina ez dago errudunik. Honetan ez dago inori erronka botatzerik. Ez dago inor kalte jasan barik. Beraz, inoiz baino apalago, gure elkarteen aukerak arduraz aztertu eta gure posibilitate neurrian, gure solidaritatea agertu beharko dugu. Egoera konplexua da. Kristauen jokabide solidarioa ordea, ezin da virtuala eta ez inozoa izan. Txikia izan arren, ohartua, gardena eta erantzukizunez betea izan dadila. Herritar bakoitzak aztertuko du nola jokatuko duen bere gaitasun solidarioa. Kristauak berdintzu joka dezake, baina kristau elkartea ez da norbanako batzuen bilketa, fede elkartasuna baino, eta horrek beste dimentsio batera garamatza. Elizak hasieratik bertatik antolaketa solidarioa izan du. Ara, apostoluek diakonuak izendatu zituzten alargunen premietan laguntzeko. Paulok diru bilketa berezi egin zuen Eliza elkartetan Jerusalengo kristau zenide pobreei laguntzeko. Filipotarrek Paulo hori Efeson kartzelan zela laguntza bidali zioten. Antonio abade santuak txerrikumeak izentzeko ohitura zabaldu zuen Egiptoko kristauen artean, behartzuei zerbait eskaintzeko izan zezaten. Turseko Martinek bere soingainekoa erdibitu zuen, hotzez dardara zegoen txiruari emateko. Elizaren aurkari krudela gertatu zen Juliano enperadoreak, Elizaren antolaketa solidarioa goraipatzen zuen. Beraz, Elizari barru-barrutik irteten zaio behartzu eta errukarri guztiei laguntzea. Emateko asmorik ez duenak, aitzaki bila jo ohi du beti. Eta sarri, zalantza edo mesfidantza ereindu eroso jarraitzeko. Parrokietan ondo dakigu jakin, egunotan gizon emakume ugari estu eta larri dabilela. Hipotekari aurre eman ezin da, langabezian, oinarrizko bizi baldintzak asegabe, etxebizitza, janedana, jantzia, baita bakardade eta gozotasun falta eta iskanbilak soberan,
hauek guztiak egiazkoak dira gure gaurko historian. Badira mundu zabalean beste mailako gabeziak, bide eskasak, eskola gutxi, erietxe pobre, ikerketarik ez, armak eta gaztakak barra-barra. Arazoak amaiezinak dira. Gerrak eta gozea eta gizatrata bidegabeak hor dira. Lege guztiak ez dira oso onak. Agintariak ere ez. Informazio desitxuratua, nosnahi, nazioarte ondo eratu gabeak, ez du laguntzen. Jainkoaren maitasun erruki horrak egiazko bidetara garamatza. Ulertzen dugu gizarteak bere partaide haulenak zaindu egin behar dituela. Kristauoi herrikide eta lankide zintzu izatea dagokigu. Baina kristau elkartasunaren benetako eragile izatera deiturik gaude. Solidaritatea ez da dirubilketan agortzen, ez mamitzen, elizkideen barne elkartasunean baino. Laguntza materiala ona da, baina itxaropena, bizipoza, zintzotasuna, zer poltsatan sartuko dugu. Zailtasunean diren adizkideek edota zenidek nola nabarituko dute gure gertutasuna? Itzadore maileak, telefonoz bakarrik? Lagunak importante zaizkigula nola dirazi, euren aurrean prest eta gogonez ez bagaude. Egibidean ikusentzule zaituztegunok, eguberri festak gainean ditugula, eguberrion opa dizuegu. Badakigu, etxekuekin ahalik eta ondoen moldatuko gozaretela. Karitasi laguntzerik baduzue, gogoz eta askatasunez egin. Solidaritatea ez da txantxetakoa. Mila esker zuen arreta eta ekarpenengatik. Hurrengo igandera arte, ondo izan. Agur.